Kaixo danoi, batez ere, iazkoa bezala eta bestetan bezala, aurtengo aste santuko ordutegia aipatuko dugu. Eta orduan, aurreneko gauza, konfesioak. Ze konfesioak izango ditugu, garai politie da, konfesio ospatzeko, adiskidetzea, jangoikoarekin, orduan, honako aukerak emango ditugu. Aste arte santuan, lekun berrin atxaldeko 5:30 aurrera egongo da konfesorea mojetan, klarisetan. Goizutan atxaldeko 6etan, baita ere aste arte santun, egongo da penitentzi ospakizuna. Eta fraile bat etorriko da. Korta, huxe. Aste azkenean, leitzen atxaldeko 6etatik aurrera konfesore bat egongo da elizen. Ostegun santu goizean, 11etan, konfesioak egongo dira, batez ere gaztetxoei zuzenduk, baina denentzako baita ere irekiak, elizen. Eta ostiral santun, baita ere leitzeko elizen, 11etan egongo da penitentzi ospakizuna, erderazkoa. Eta betelun, baita ere, ostegun santun, goizeko 11etatik aurrera egongo da konfesore bat. Hoi konfesioi dagokionez. Gero, ospakizunak, ostegun santuan, honako ospakizunak izango dira. Aldazko Agustindarretan, atxaldeko 3etan izango da jaunaren azken afariko ofizioa. Lekunberriko klarisetan, 4:30, atxaldeko 4:30. Berueten, atxaldeko 5etan. Areson, atxaldeko 6etan. Lekun berrin, atxaldeko 6etan. Goizutan, atxaldeko 7etan. Leitzan, atxaldeko 7:30 eta betelun atxaldeko 7:30. 3 tokitan ere ordu santuak izango dira. Lekun berrin, klarisetan, atxaldeko 8etan. Eta leitzen eta betelun vigilia ondorean. Betelun normalen 9etan esaten da, leitzen 8:30 nola izango da. Ostiral santun, goizean 3 tokitan gurutzbidea. Leitzen goizeko 8etan Santa Cruzeraino, elizetik abituta. Betelun 11etan elizen. Eta lekun berrin 12etan elizetik Peñaraino. Aldatzen, atxaldeko ospakizuna 3:00 gutxitan izango da Agustindarren elizen. Lekunberriko klaratarretan atxaldeko 4:30. Betelun atxaldeko 4:30. Areson atxaldeko 4:30. Iabenen atxaldeko 5etan. Lekunberrin atxaldeko 6etan. Leitzan atxaldeko 6etan. Eta goizutan atxaldeko 7etan. Eta azkenik, larunbat santun, Pazko Beia honako tokitan izango da. Goizutan atxaldeko 7etan. Areson atxaldeko 8etan. Lekunberriko klarisetan atxaldeko 8etan. Betelun atxaldeko oiuntzeko 9etan. Leitzen 10etan. Eta Lekunberriko parrokin 11etan. Eta hoiexek izango dira aurtengo ordutegiak. Gero, beti bezala, bakarren batek zeo zer gehiago nahi balin badu, beste garai baten konfesatu, hitz egin, saiatuko geha, hortako gaudegu, aldegun enean laguntzen. Eta hau esik izango dira, denok aste santu onona izan dezuela, gero, eta gero Pazko iganden, mezak izango dira normalak, eta gauza berezi bakarra, Uitziko Santan Grazi ermiken 12:30 izango dela meza. Baita, Sami Elijo eta gero hori da, eta gero Sami jetxiko da beti barabarrena, hori da, Sami geretik abituta, barabarrea, eta datorren urrengo astean, Pazko astean, urteroko ordutegiak Sami gilen bisitarekin, aurtengoan bai, eta beste bat ingo dugu hori adierazteko. Eta aste santu onona izan dezazuela. Azona! Zuzera gure poza, guru salbatzailea,
gu